Lan askoko eguna, nagore aldaketa asko? Ba, egia esan mugimendua daukegu gaur, bai. Hori ona txarra da. Ba, ona, baina bai aldaketa asko ditugu, eta nik uste beti ona izaten dela, aldaketak egiten da benean beti zerbait gehiago hartzen dabe. Bueno, aitzaki horrekin, Bai, ez? hoixe da, guretzako ondo. Denda handiagoetan, merkatal zentruetan eta kateetan dirua bueltatzen dute. Hori, pixka bat, zuen kontra dijoa kalte egiten dizue? Ba, bai. Egia esan, guk politika bezala jartzen dugu beste produktu bategaitikan aldatzea, baina dirua ez dugu sekula bueltatzen. Ze azkenean komertzio txikia izan da, nik uste danok hortan bat egin marko genukela, eta diru aldatu beharrean, arropa aldatzen dugu, ez, ze astero. 10 egunero genero berria daukagu, orduan beti aurkitzen dugu zerbait aldatzeko. Bada beste aukera bat, Olentzeroaren oparia gustatu ez baldin bazaigu, saltzea edota, Olentzero oso eskuzabala izan baldin bada, zaharra geratu zaigun ura, xoxa batzungatik aldatzen saiatzea. Ze opari tokatu zaizu gaur erostea, jendeak zekarri dizu? Ba, adibidez, telefono bat, mugikor bat gatzenian, ez? Zeratik, ba, igual, zaharra daka etxian, momentu honetan berri bat opari diote. Olentzerok oparitu dio berria, eta zaharra saldu. Orduan, zaharra saltzeko azkenian, pixkat, ba, hoxe, birtziklateko, ez? Zer gehiago ekarri dizueten? Ba, ez dakit, gitarra bat, adibidez, hemen da ona, tablet bat baita ere, kafetera batzuk, baina sobreto teknologia izango zen, azkenian gehiago nabaritu duguna, ez? Azkenian teknologia azkeneko 3 urteetan pila bat. Jarra gelditzen da, ez? Lehen ezan horren besterako, baina momentu honetan ordenagailukin guztiekin azkenian. Pues nada, 2 móviles y hemos traído una cafetera y hemos traído una guitarrilla. Ekarri dugu poltsa joku, Bideojokuak? joku txargarekin emateko eta gero eukitzeko berriak. Zaharrak saldu berriak erosteko. Bai. Ondo junda, negozioa. Pues sí, me han dado unos 40 euros por 17 juegos y bueno, bien. Joera hau berria da, edota krisi garaia hauetan jendeak dirua handik eta hemendik nola atera burua puskatzen du eta traste zaharrak saltzen saiatzen da orain. Hombre, askoz gehiago ikuste dugu noskia. Baina azkenian betianik jendea ekarritu gauzak. Osea, igual momentu honetan egia da, igual telefonoak adibidez, urte batian, seguraski aldatuko deu. Orduan, igual pixat normalagoa bada, tabletakin berdina gertatzea, ordenagailukin berdina gertatzea. Gogoratu beste batzuek saltzeko ekarri dutena xoxa batzuk ateratzeko orain hemen dagoela salgai, Mauka artetik, Donostiatik, Oiane Mateos, Euskal Herria zuzenean.